honetan bermeak, itzulketak eta laguntza teknikoko zerbitzuei buruz ariko gara. Hasteko ikusiko dugu oinarrizko kontzeptu batzuk. Lehenengo eta behin, zer da bermea? Bermea da legeak kontsumitzailei aitortzen dien eskubidea eta kontsumo pribatura bideratutako ondasunei eta edukiei edo zerbitzu digitalen hornidurari eragiten die. Bermeak epe jakin batean babesten du adostasunik eza edo salerosketaren unean dauden akatsak. Instalazioa ere estaltzen du, produktuarekin batera prezioan agertzen bada. Bi berme mota daude. Lehenengoa, legezko bermea. Legezko bermea nahitaezkoa da eta aplika dakioken edozein produktu estaltzen du. Legezko bermeak ez du eraensten partikularren arteko ondasun salerosketan. Eta bestea, bermea komertziala. Berme komertziala enpresek kontsumotzaileari eskain diezaioketen. Berme gehigarria da, beraz, haie jartzen dute zeintzuk diren ezaugarriak, baina berme hori ez da inola ere legezkoa baino txikiagoa izango. Zer aurkeztu behar du kontsumitzaileak bermea baliarazteko? Legezko bermearen kasuan, erosketaren egiaztagirea. Hau da, tiketa edo faktura non agertzen den data jakiteko ea bermeak indarrean jarraitzen duen. Ondasunaren entrega dataren egiaztagiria ere bai, data hau beranduagoa baldin bada. Eta berme komertzialaren kasuan, bermearen jatorrizko dokumentua, ze horretan bertan agertzen dira ezaugarriak. Zein produktu eta zerbitzuri aplikatzen zaio bermea? Oro har, mota guztietako ondasunak eta zerbitzuak. Eta lege berri honetan, berria dana, eduki edo zerbitzu digitalak sartzen dira, ez diruaren truke, baizik eta datu pertsonalen truke ematen dituzten kontratuak. Produktuarekiko adostasuna. Zer baldintza bete behar ditu produktu batek? Lehenengoa, kontratatu zen eta erabiliko den helburuetarako gai izatea. Bigarrena, kontratuan, publizitatean edo etiketetan, deskribapena eta ezaugarriak ondo jartzea. Hau da, kantitatea, kalitatea, funtzionaltasuna. Osagarriekin batera ematea, batez ere, bereziki, enbalajearekin eta jarraibideekin batera. Alderdiek besterik adostu ezean, eduki edo zerbitzu digitala kontratua egiteko unean eskuragarri dagoen bertsio berrienarekin emango dira. Zein aukerak ditu kontsumitzaileak? Lehenengoa, konponketa edo ordezkapena. Kasu honetan doakoa da eta arrazoizko epean emango da. Eta konponketa edo ordezkapena ezinezkoa baldin bada, kasu honetan prezioa murriztea negoziatu alda, edo bestela kontratua bertan bera utzi, hau da, bueltatu produktua eta berreskuratu emandako dirua. Berme epeak. Produktu berriak baldin badira, bermea 3 urtekoa izango da, eta frogaren karga, hau da, nork demostratu beharko du ea ondo edo txarto erabili den produktua, enpresarena izango da lehenengo eta bigarren urtean. Bigarren eskuko produktuetan, partikularren artean egin bada, salmenta kasu honetan ez dago bermerik. Enpresa bati, kasu honetan bai, bi alderdiek itundua eta gutxienez urtebetekoa. Eta frogaren karga lehenengo urtean, enpresarena izango da. Eduki digitalen kasuan, hornidura jarraituarekin ematen badire, kasu honetan hornidura epean emango da bermea, baino gutxienez 3 urtekoa izango da. Eta kasu honetan frogaren karga izango da enpresa saltzailearena aldi osoan. Hornidura jarraiturik gabeko produktuetan bermea izango da 2 urtekoa eta kasu honetan frogaren karga enpresarena lehenengo urtean. Kasu guztietan akzioak egiteko epea izango da 5 urtekoa. Saldu ondoko arreta. Ordezko piezak lehen 5 urte egon behar ziren eskuragarri fabrikatzeari utzi eta gero. Gaur egun 10 urte izango dira. Konponketa edo ordezkapena doan izango da, atzerapen handirik gabe egingo da, eta garraioa barne egongo da. Eta konponketa edo itzulketa edo ordezkapena barkatu egiten den bitartean, eten egingo da bermea. Beraz, denbora hori ez da zenbatuko.
eta gero konponketa berak izango du urte bateko bermea. Kasu guztietan, saldu ondoko arreta arduraduna izango da enpresa saltzailea. Oso gomendagarria da ematea gordailu frogagiria, non jarriko dugu data, produktu bat konpontzeko uzten denean, eta produktuaren azalpenak eta zenolako arazoa agertzen den. Aurrekontua idatziz beti emango da eta kontsumitzaileak sinatu egin behar du baimena emateko. Berreskuratzeko epea gehienez urtebete baino lehen izango da. Bukatzeko egoera batzuk jarriko dugu adibide moduan, hobetu ulertzeko zelan funtzionatzen duen bermea. Lehenengoa, hanek tableta bat erosi zuen duela 8 hilabete, tokiko saltoki batean. Pantaila arazoak ematen hasi da. Saltokira joatea erabaki du konponbide bat eman diezaioten eskatzeko bermealdian baitago. Horretarako tiketa darama erosketaren egiaztageri gisa. Hanek badu bermea jasotzeko eskubiderik? Bai, badago epe barruan, ondo erabili du produktua eta aurkeztu du tiketa, beraz, problemarik gabe. Bigarrena, Jonek duela urtebete telefono mugikor bat erosi zuen. Duela hilabete hasi zaio huts egiten. Moteldoa, blokeatu egiten da, aplikazio batzuek ez dute funtzionatzen. Operadorearen bezeroari arreta emateko esan diote arazoa ez dela linearena, terminalarena baizik. Galdetu diote ea egunean izaten dituen softwarearen eguneratzeak eta esan die ez duela eguneratzerik izaten denbora behar duelako. Sare arazoa ez denez, terminal mugikorra erosi zuen establezimendura joatea erabaki du. Baldu bermerako eskubiderik? Kasu honetan, ez. Egunerazio horiek egin beharko ditu ondo funtzionatzeko. Beste bat, Maitek duela urtebete instalatu zuen gas galdara bat etxean. Ondo funtzionatu du, baina bapatean ez du ura berotzen. Bermea duenez, enpresa instalatzailearen laguntza teknikoko zerbitzura deitzea erabaki du. Baldu bermerako eskubiderik? Bai, epe barruan dago eta ondo erabili du produktua, beraz. Eta bukatzeko, Igorrek duela pare bat hilabete ekipamendu oso bat erosi zuen padelean jolasteko. Jokatu behar duen egun batean, partidak irabazi egiten du eta emozioak eraman da pala paretaren kontra jaurtitzen du. Hain sortetxarrez, inpaktuarekin erditik apurtzen dela. Dendara joatea erabaki zuen pala hilabete gutxi batzuk iraun ez diola erreklamatzeko. Igorrek baldu bermea jasotzeko eskubiderik? Kasu honetan argi dago ezetz, ze txarto erabili du produktua eta horregaitik ezin du bermea aplikatu. Itzulketak. Zer da atzera egiteko eskubidea? Kontsumitzaileak eta erabiltzaileak kontratu bat ondoriorik gabe usteko duen eskubidea, hau da, ondasuna itzultzeko edo zerbitzuari uko egiteko eskubidea. Erabakia justifikatu gabe eta inolako zigorri gabe. Eskubide hau baliatu ahal izateko epe jakin batean abisatu behar da enpresari. Establezimenduan bertan egindako erosketetan bakarrik dago dirua itzultzeko bete beharra, produktua akastuna denean edo hori egiteko konpromisoa hartu denean enpresak. Zein kasutan aitortzen da atzera egiteko eskubidea. Urrutiko kontratuak edo merkataritza establezimendutik kanpo egindakoak, kasu honetan, salbuespenak batzuk egon aldira, neurrira egindako produktuetan adibidez, edo sigilatu gabeko produktuetan, edo eskaintzan, sustapenean edo publizitatean edo kontratuan bertan agertzen baldin bada, kasu honetan enpresak hartu badu konpromisu hori, badugu eskubidea. Enpresak informatzeko eta dokumentatzeko bete beharra. Atzera egiteko eskubidea lege batean etortuta agertzen bada, enpresak bete behar hauek ditu. Kontratuan idatziz jakinarazi modu argi, ulergarri eta zehatzean. Eskubide hori dagoela eta eskubide hori erabiltzeko baldintzak eta ondorioak. Ondasuna eta zerbitzua itzultzeko modalitateak barne. Atzera egiteko dokumentu bat eman behar digute, argi eta garbi identifikatuta pertsonaren izena eta helbidea eta kontratuaren eta alderdi kontratugileen identifikazio datuak adierazita.
Egindako txat hartzen da, atzerako egiteko agiria bidalita eta jasotako produktua bueltatuta. Zeintzuk diren epeak? Printzipioz, legeak esaten dau gutxienez 14 egun naturalak izango dire. Noiztik? Zerbitzuaren kontratu datatik edo ondasunaren jasotze datatik. Enpresak ez badu informazio hori ematen, 14 egun horiek bihurtzen dire 12 hilabete. Eta gero erosketaren zenbatekoa 14 egun naturaleko gehieneko epean itzuli behar da. Ikusiko dugu adibide batzuk. Hane, erdigunetik paseatzen ari zela, denda batzuetara sartu eta eskaintzak zituztela aprobetxatu zuen. Hainbat jantzi eraman zituen, baina etxean lasaiago zegoenean probatuko zituela erabaki zuen, eta beharrez bazuen, beste egun batean itzuliko zituela. Balioz badiote eta janzkiren bat itzultzea erabakitzen badu, eskubidea du dirua itzul diezaioten? Printzipioz, ez dago eskubide hori, enpresak ez badu aipatu kontratuan. Beste adibide bat. Jonek garbigailu bat erosi zuen online. Garbigailua aurreikusitako epean eta baldintzetan iritsi zen, baina ustekabea etsipen bihurtu zen. Gaizki neurtu zuela eta garbigailu erosi berria ez zela egokitzen konturatu zenean. Itzultzea erabaki zuen, baina zailtasun handiak aurkitu zituen. Webguneak ez zuen adierazten nola egin behar zuen eta gainera itzulketa gastuak ordaindu behar zituela adierazi zion. Bueltak emanez, telefono bat aurkitu zuen, baina gauza bat zein bestea 4 hilabete igaro ziren. Mantentzen alditu itzultzeko aukerak? Kasu honetan bai, ze enpresak ez zuen informaziorik ematen, beraz, 12 hilabete ditu, uko egiteko. Beste adibide bat. Maitek Black Friday aprobetxatzea erabaki du, Gabonetako opariak erosten joateko. Erosotasunagatik aurten erosketak online egitea erabaki du, naiz eta oraindik hilabete baino gehiago geratu Gabonetarako. Gabonetan opariak irekitzen dituztenean itzultzeko eskubidea izango aldu? Printzipioz, 14 egun baino gehiago pasatu dira, bera ez badu enpresak berez aipatzen beste epe bat. Zer da laguntza teknikoko zerbitzu bat? Etxean erabiltzeko aparatuak konpontzen, instalatzen eta edo kontserbatzen edo mantentzen dituzten eta beren jarduera garatzen duten lokaletan naiz erabiltzaileen etxeetan zerbitzuak ematen dituzten establezimenduak edo profesionalak. Etxeko aparatuak sailkatzen dire 3 taldetan. Aparatu txikiak, lehorgailua, frigigailua edo txigorgailua, lerro zuria, garbigailua edo oskailua, eta linea marroia, ordenagailua, telebista, bideoa, DVD, tabar. Zer laguntza teknikoko zerbitzua erabili behar duzu? Bermea duen produktuetan, establezimenduak edo fabrikatzaileek aipatzen duten zerbitzua. Bestela, bermea galdezakezu. Bermerik gabeko produktuetan berriz, zuk aukeratzen duzu, nora eraman. Erabiltzailearen etxeko zerbitzuetan bidaia bakarra kobra daiteke matxuragatik. Ze nolako dokumentazioa egon behar da. Gordailu frogagiria, produktu bat konpontzeko uzten denean entregatu behar da. Ondasuna zein egoeretan uzten den eta zer arazo duen ahalik eta gehien zehaztu behar da. Erretiratzeko aurkeztu behar da. Aurrekontua beti idatziz eta gehienez 5 egunetan. Kontsumitzaileak sinatu egin behar du baimena emateko eta gutxieneko balioa 30 egun izango dira. Onartzen ez bada, prestaketaren zenbatekoa kobra dezakete. Aurrekontuan sartu ez diren matxurak ezin dira kobratu. Orduan, topatzen baldin bada beste matxuraren bat, egin behar dana da beste aurrekontua egin, sinatuta eta aurrera. Faktura. Produktua bermean baldin badago, egiaztatu zein laguntza teknikoko zerbitzura eraman behar den. Eta gorde konponketaren faktura bermea baliazteko gutxienez 3 hilabete edo erreklamatzeko. Ordezko piezak. Laguntza teknikoko zerbitzuek pieza berriak erabili behar dituzte, salbu eta pertsonak baimena ematen badu. Laguntza teknikoko zerbitzuak ordezte piezak izan behar ditu, gutxienez 5 urte modelo horren fabrikazioa amaitu zenetik.
2 urte pieza estetikorako. Laguntza teknikoko zerbitzuak eskatzen bazaio, ordezkatutako piezak eskaini eta entregatu beharko ditu, beti ere konponketa ez badago aparatuaren bermeak ezalita. Erabiliak baldin badire piezak, egoera ezin hobean egon behar dute eta oraindik ere berriak baino merkeago. Ikusiko dugu adibide batzuk. Hanek bere ordenagailua utzi du laguntza teknikoko zerbitzu batean konpontzeko, baina ez dago bermatuta. Zer berme epe du konponketak. Kasu honetan, nola bermea ja pasata dago, konponketaren berme epea izango dire 3 hilabete, eta berme barruan egongo balitz, kasu horretan izango ziren 6 hilabete. Beste adibide bat, Jonek laguntza teknikoko zerbitzu ofizial batean utzi du garbigailua konpontzeko. Zer dokumentu entregatu behar diote garbigailua uzten duenean? Lehen ikusi dugun, gordegailu agiria. Zertarako balio du dokumentu horrek? Izateko data bat esanez zein egunetan utzi duen eta zein dan egin behar duten konponketa. Beste adibide bat. Maitek oraindik bermea duen telebista bat konpontzera eraman nahi du. Laguntza teknikoko zein zerbitzura jo behar du? Ofizialara. Hau da, enpresak edo fabrikatzaileak adierazten duena. Gatazkak konpontzen. Saiatu behar den lehenengo gauza da adiskidetasuna. Bitartekorik gabe, zuzenean saiatu beste partearekin, akordio batera ailegatu. Bitartekoarekin kasu horretan egiten duzuna da bete dokumentu bat, azaltzen zer da gertatu dana eta zer da eskatzen duzuna, eta epe batean enpresak berak erantzunen bat emango du. Onartzen baldin badugu, listo, akabo problema. Bestela, beste bide bat izango zen administratiboa. Kasu horretan, 2 aukera. Erreklamazio horria, kasu honetan, dendan bertan edo zerbitzuan bertan beteko dugu, 3 kopia ditu kolorez berdinekin, zuria, arrosa eta berdea. Adieraziko dugu gure datuak, zer da gertatu dana eta zer da eskatzen duguna. Enpresak jarriko du, haiek pentsatzen dutena, eta behin sinatuta, enpresan edo dendan geratuko da kopia arrosa, kontsumitzaileak hartuko du zuria eta berdea, eta zuria da tramitatu behar dana. Beste aukera bat da kontsumoko arbitrajea. Kasu honetan, modu erraz, arin eta dohainiz lortu ahal dugu akordioa. Honetarako, enpresak aldez aurretik egon behar da atxikiturik edo bestelan onartu kasu horretarako arbitrajea. Eta azkenean, bide judiziala badugu. Kasu honetan, jakin behar dugu epeak luzeagoak direla eta normalean dirua kostatzen duela. Gehiago jakiteko, badakizue, gure web orrialdean irubebikoitz kontsumobide.eus. Eskerrik asko horren arte.